2020ko ekaina eta uztaila artean, UEFAk Eurokopako 16. edizioa ospatuko du. Espainiako Futbol Federazioak bere proposamena egin ondoren, Bilboko San Mamés futbol zelaian taldeen faseko 3 partidu eta final zortzirenetako partidu bat jokatuko direla erabaki dute. Egoera honen aurrean eta 11 arrazoiengatik zera adierazi nahi dugu. Eurokopa hau ez dugula nahi, ez Bilbon, ez Euskal Herriko beste edozein hiritan. Euskal selekzioari ofizialtasuna ukatzen zaion bitartean, gure zapaltzaile zuzenak diren Espainiako eta Frantziako estatu burgesen selekzioek Bilbon jokatzeko aukera izango dute Euskal burgesiaren babesarekin nahi ez dugun txapelketa inposatuz. G7arekin edo Espainiako itzuliarekin egin duten bezala, Espainia eta Frantziako estatuek aukera guztiak baliatuko dituzte Euskal langileriaren proiektu nazionala berri zukatzeko. Izan ere, Espainiako estatuak Euskal selekzioari ateak ixten dizkion bitartean, Bilbo Espainiako hiria bailitzan saltzen du nazioartean, EAJak ordezkatzen duen burgesia autonomistaren konplizitatearekin. Gainera, ulergaitza egiten zaigu nazio zapalduak onartuak ez diren bitartean Turkia eta Israel bezalako estatu genozidek parte hartzeko aukera izatea. Bidenabar, egunerokoan Euskaldunon hizkuntza eskubidea gutxietxiak zaizkigu, eta euskaraz bizitzeko autua egin dugunok 1000 oztopo gainditu behar ditugu. UEFA 2020 burgesia basko-espainolak gure hirira ekarriko duen hurrengo makroeventoa izango da. Oraingoan, futbola izango da negozioa egiteko aitzakia. Sorreraz eta jatorriz langile klasearen ondare izan dena. Baina ezin dugu analisia futbolera mugatu. Izan ere, guzti hori estrategia konplexuago baten baitan kokatzen da. Burgesiak haien klase interesen neurrira eraikitako eskaparate hiri bihurtu nahi baitu. Salduko diguten diskurtso faltsuaren aurrean, Eurokopa honek ez du inolako aberastasunik ekarriko Euskal langileriarentzat. Haien argi dizdiratzu, irribarre hipokrita eta lelo hutsen atzean langile klasearen esplotazioa, gure bizitzen prekarizazioa eta espazio publikoaren merkantilizazioa eta privatizazioa baino ez da egongo. Baina ez dira pasako, kapitalaren metropoliari, bizitza eredu burgesari, makroeventoei eta gure bizitzen merkantilizazioari duintasunez erantzungo diogu. Gure kaleak eta bizitzak berreskuratuz, haien aberastasunak gure miseria dakarrelako. Betiko legez eta baita Eurokopan ere, kapitalismoak sistema heteropatriarkal eta binarioa emakumearen irudia darabil gizonezkoen kontsumorako. Iragarki matxisten bidez kasu. Aurretik aipatutako menperatzearen baitan emakume prekarizatuenak izango dira bertan gehien sufrituko dutena. Garbitzaileak, ostalariak, putak, makroekitaldi hauek dira hain zuzen ere emakume langileen prekarizazioa areagotzeko eta burutzen duten lana gutxiesteko modua kirolean eta bereziki futbolean. Horrenbestez, Eurokopak ustiatuko dituen espazioen okupazioak, maskulinizazioa eta lan prekarietatea sustatuko ditu. Horrekin batera, indarkeria eta eraso matxistak areagotzeko arriskuan nabarmenduko delarik. Emakume langileen aurkako eraso eta bortizkeriari bide eginez. Eurokopa honen bidez ere, kapitalak eragindako emakumeenganako zapalkuntza erantziaren aurka agertzen gara guztiz. Izan ere, nabarmen agerian uzten ditu zapalkuntza hauek. Guzti hau gutxi izango balitz, inposak eta honen aurka sortuko diren mugimenduak errepresiboki kolpatzeko tresna guztietaz baliatuko dira. Euskal Herria beste behin estatu polizial bat bilakatuz. Gure kaleak, zipaios, guardia zibilez, zein bestelako indar polizialez beteko dira. Hauen eginkizuna, boteredunen interesak eta Euskal Herrira etorriko diren fasistak babestea izango delarik. Honegatik eta beste arrazoi askorengatik batu gara gaur hemen Eurokopa honi ezetz esateko. Eta dei egiten diogu Euskal Herri langileari kapital basatiaren eraso eta nazio zapalkuntza berri honi aurre egitera hurrengo deialdietan.